bide. Niri txori txiki batek ezazta, guk ezagen dagoena azte burun. Kada mendire alta eta bajan nuetxea, Mariak dino, bueno, nian tartek aruz egin. Boxet dela nagoz, azte. Eta ikuizu datxek, esan da. Egozko bai, esan dixagatxek, eta garnia, Mariak lortura guatxo, eteran tesizan ondo dixoz, kolpez dekaineteko sarixen, eta batxe osporeko garretaletxik liburu publikatza. Eta gara osporeko bat, itxastuzeko, esan da, arkeologia. Konexuen? Niretzat plazerokia da benotarra neotea, hain dela uste, bi urte, pasadiala kontaktuan, Juan Ibilitan, imeiak eta da, una etortzeko itzali bat ematea, Amerikan asko nabigatu dut, bai patroi bezala, eta reputin bat izan den ekipikoa, ikusten da gura asko putin ginen, bueno, asko guztora nago, hemen batean, bi ezte konbidazteagatik. Eta, zekonez, pixak esaten, zer tegitzugu, gaur egundo esploratzaileen, zenolako bizimodu bat azabu. Esploratzaileak, zer dira esploratzaileak? Berezitasunen bantakate, guztitzerotuan daude, dirutunak ea, zer nolako berezitasunak azkagu, eta zer nolako harremanak. Zer lokura dago adibidez, amagotxgarren mendean Cristobal Colón, 17. mendean Dr. Livingstone, edota Humboldt esploratzaileak, kuriositatea, pasioa, ezagutzagatik. Humboldt, adibidez, mundu osoan zehar baino batez ere, Hego Amerikara juntzat, bera botanikoa zan, eta hasieran gurasoak obligatu zioten finantzak eta administrazioa egitera. Alemanian. Baina bera pasio bat zekan, ezagutzaren pasio gogorrak. Eta lehendabiziko Europarak izan zen, natura osoa konektatzen, ekosistema garatzen. Gaur egungo ekologiaren teori guztiak, Humboldten sistemetan oitzen dira. Livingstone, Victoriara joan sortuzun, ezagutuzun, gero Cristobal Colón baitare, Amerikara juntzan zer gertatzen da jende horiekin. Horiek ezagutza beraz zuten, pasio bat zekaten eta, guk deritzagun bezala, background, zera, esperientzia akademiko bat. Eta hori oso garantzitua da. Azken finean, guk egin nahi duguna da galderei erantzun. Eta galdera onak izan behar dira, zeren galdera txoro asko daude, baina galdera onak egitea ez da erraza. Eta galdera onak baldin badakazu, orduan erantzunak bilatzen zaitezke. Nire kasuan, adibidez, esan genezake hilabetero iruzpalau, urtero iruzpalau hilabetez, egoalderantz, duten ezela, Antartikerantz, eta, hor beste esploratzaile batzuk aurkitu genituen, Shackleton, adibidez, Ernest Shackleton, irlandesa. Beti pentsatu dugu adibidez, Ernest Shackleton, hausartara zara, nola endurance, bere espedizeko itxasontzia ondoratu zanean, eta bere gizon guztiak salbu erreskatatu zituen, horako komeriak bizitzen, bidaiak egiten erreskatatzeko, eta abar. Shackleton, guk eraritzagun bezala, ez da benetazko ikertzaile espedizionari bat. Shackletonek nahi zuna, ohorea eta ostea zan. Ez da nire kasua, baina ez dago gaizki. Zera, beste motivazio bat da esploratzaile batzuentzat. Nik ezaket inungo motivaziorikan, ezakit, lehenberezuk emakumea izateko, Antartikan txikleak jaten, edota, ezakit, bizikleta batekin, Antartika gurutzatzen lehen da bizikoa izateko. Ondo dago, ez opiniorikan, hori buruz. Nik galderak erantzun nahi ditut, galdera zientifikoa, desberdina da. Eta horretarako, adibidez, hau nire argazkia da, nik argazki profesionalak ateratzen ditut baita ere, argazki guztia neria dia, nik ateratzen nahi zenean eztik, obviously. Baina, ikustezagun adibidez, nola Antartikan baita ere, historia aldetikan gauzak asko maitatu dira. Hau da, Shackletonen deritzogun jat edota kabainatxoa.
Han bizi izan zen eta nazioarteko, Antartika Trataduko nazioarteko erakunde desberdinak erabaki zuten hori guztia ondo mantentzea. Naiz eta, esan dezagun bezala, etzan, esango genuke, munduko espedizionaro edo esploratzaile, hoberena. Baina ez gertatzen da Shackletonekin. Shackleton bazekien nola saldu, bazekien nola marketing egin. South, Hegoa, bere liburua, oso ospetsua bilakatu zen. Nik askotan irakurri dut, eske liburua ikaragarria da. Liburua oso polita da, abenturazko benetazko liburu bat da. Naiz eta, espedizioki, teknikoki ikusi ondoren ikusi ditzazkezu akats asko. Zein izan zen beste espedizionario polar bat, nun, zientifikoki, gauzak oso ondo egin zituen, trebetasun eta esperientzia askorekin. Amundsen, Norbeiakoa. Eta horregatikan, inongo arazorik gabe, penuria batzuk bai, baina orokorrean, inongo arazorik gabe, lehendabizikoak izan ziren Hegopolora iristen. Scott, aldiz, Britaniakoa, 14 egun beranduago iritsi zen, eta bidaian bueltan hil egin zen. Amundsen, 16 urtekin, pertsona baten hitzaldi bat, hola bezala, pertsona baten hitzaldi bat haituzun. Fridtjof Nansenen hitzaldia. Fridtjof Nansen, iparpoloko edo iparraldeko poloetako esploratzaile nagusiena da. Horrez gain, esploratzaileak, hor barnean, sartzen baldin banaiz, gure kuriositatea eta gure pasioa ez da bakarrik espediziotan geratzen. Berak adibidez, Nobel saria irabazizun, bakearen Nobel saria irabazizun errefuxiatuen aldeko ekintzak burutzen. Berak proposatu zuen adibidez, polo magnetikoa eta polo geografikoa toki desberdinetan zegoela. Eta horretarako bere itsasontzia, Fram, itsasontzia izotzan, enbarrangatu zuen, eta han geratu zen negu osoan zehar ikusteko nola magnetismoa aldatzen juntzan. Ausardia, erokeria, zientziaren alde zure bizitza arriskoan ipini behar duzu? Hor dago pixka beti gure ekilibrio edo nire amaren hitzetan ez genukenin beharko gauza guztiak. Baina horrelakoak gara, azken finean. Nire kasuan, nabigatzailea naiz, profesionala, naiz eta dirudi poloetan oso ondo pasatzen da, nik egiten beroan eta hondartzetan eta oso ondo egoten naiz, baina dirudi nire etorkizuna poloetan dagoela, bai iparpolan, bai Hegopoloetan. Hortikan ibiltzen naiz espedizioak egiten, espedizio gida bezala. Nik espedizioak antolatzen ditut, bai zientzialari eta bai bidaiarientzat urtero, barke Europan belaontzian. Eta baita ere beste espedizio batzuk munduan zehar National Geographic konpainiarekin. Bestalde, beste 6 hilabeteak itsaspeko arkeologa naiz. Eta, ikerkuntza akademikoa garatzen ditut, horretarako, urperatu egin behar naiz, ez? Hemen 17. mendeko motoi batekin nago, naiz eta Euskal Herrian egon, ura azpian, hotz nahiko egiten zuen, egon zehar, eta, ikustetzaketzu, azken fian, tresneria nahiko berezia dela, eta nahiko hotza pasatzen dudala egunero. Zakit joan ikan zergatik. Baina, hola, burutzen dut, hola sakabanatzen dut pixkat nire urteroko, hilabeteak. Alde batetik hitz egingo dugu hitzaldi honetan Antartika eta Ozeano Australari buruz, eta gero bestetik itsaspeko arkeologiari buruz. Zeren azken finean dana lotura bat daka. Zeren naiz eta lurralde planeta deritzogun, egia esateko gure planeta urdina da, eta urez beterik dago. Antartika. Hau da nire bigarren etxea, barke Europa. 57ko luzeera, eslora, 7,6 manga, antxo, eta 4,7 kalado. 27 bela, 3 masta, gehi baupres, eta dana eskuz zeren aurten 116 urte bete ditu. Holandakoa da, tripulazioa mundu osokoak gera. Kapitainak egia esaten baldin badet danak Holandakoak dira bat ezik, bata Alemaniakoa da, baina beti ingeles ez egiten dugu. Eta urtero
Europa, Atlantikotik edo Pazifikotik, depende nun dagoen, udazkena, hego hemisferioan udazkena, gure udazkenean, hego hemisferioko udaberrian, hego alderantz juten da, eta, bueno, bani Ushuaian itxaroten diot, kaixa esaten diot, eta Antartira juten gara, 3 bidaietxo egitera. Ozean Australa gogorra da, eta gure itsasontzia dana eskuz mugitu behar da. Oso esperientzia handikoa pertsona gara, profesionalak, bidaiariak ez dute inongo esperientzarik behar, zeren, bueno, horretarako guk gaude, eta zientzialariak ez dara, zeren beraiek zientzia egiteko daude eta guk laguntzeko. Zer nolako eguraldia aurkitu dezakezu Ozean Australean? Ba, bueno, zuek pentsatu behar dezute, Ozean Australa ez dakala inongo lurralderikan. Horrek esan nahi du, ekialdeko haizeak, eta mendebaldekoa, baina batez ere mendebaldekoak, ez dakatela inongo stop, inongo arresirikan abiadura moteltzeko. Beraz, geroz eta azkarragoak izaten dira. Eta horiekin batera, olatuak. 60 haizen udo, 6-8 metroko olatuak normalak dira itsasontzi horietan. Eta pentsatu dezakezute, eske, ez dakit, itsasontzi batean, ez? Jendiak horre onda gaixo pasatuko dute. Bueno, belaontzi handi bat baldin badakazu, primeran nabigatzen duzu, ez? Albatrosekin batera guk esaten dugun bezala. Lema kanpoan dakagu, beraz ondo jantzi behar zea. Eta, bueno, olatuen kontra baita ere, ondo jolasten du. Urtero, momentuz ez dugu inongo arazerikan eduki. Ushuaiatik abiatzen gera, orokorrian. Ushuaiatik Antartikaraino 800.000 nautika dazkagu, beraz horrek esan nahi du 4-5 egun, lehendabiziko irlak aurkitu arte, eta batzutan, horrelako eguraldietan, ez, ibili behar gea. Baino, egia esateko eguraldi ona egiten duenean, eta horako eguzentiak dazkagunean, benetan pena merezi du. Bela guztiak irekitzen ditugunean, bela guztia baita ere izten ditugunean, maniobrak egiten ditugunean, zenolako maniobrak egiten dira, dana eskuz. Eta zenolako belak alditugu ireki eta itxi, ez? Eskuz baita ere. Horretarako beti igo egin behar gara, arnesarekin, baina jakin behar dugu nola eskalatzen eta nola jolastu belekin egoera guztietan, eta goiz, egunez, -14 gradurekin edo eta 35 gradukin tropikoetan. Olako eguna polita dira, eta Ozean Australian normalean olako eguzentiak baita ere askotan ikusten dituzu. Ez dira beti ekaitzak izango, ez? Eta ondo nabigatzen duenean baita ere, baupresetik adibidez oso polita da, ez? Fokeak guztiz estabilizatzen, olako belamena, ez, guk deritzogun erderaz aparejo kuadrado, square-rigen, ingelesez, nan ingelesez beti hitz egiten dugu, asko bultzatzen digu, beraz, sosteniblea gea. Zen ez dugu, ez da gasoil txantxa bat behar, entreikeko, pasealekoa, gurutzatzeko. Eta hori egia esan gaur egun oso garrantzitsua da. Behintzat gu, ez, kontuan hartzen dugu. Nola? Juten gea? Neguan aldegun moduan janzten gea eta udaran arropa gutxiagorekin, baino betiz eskuz. Eta gora, bera, gora, bera, gora, bera. Irakasten dugu jendeari, zuen baldin baduzute gurekin etorri gabietara, ez, eskalatzera eta belekin jolastea eta bar, konbidatuta zaudete, irakasten dizudugu eta gurekin nabigatzen dezute. Eta hori bai, hitz ematen dut, bistak ikaragarria dira. Bistak hoberena dira. Eguraldi onarekin, karo. Hau dira beste bista batzuk. Hau naiz ni, lehendabiziko mastan, 35 metrotara, nik egiten nahi naiz hor Ice Watch edo izotz guardia. Izotz guardia, deritzogun izotza eta izeber asko daudenean eta ezin dugunean jakin zen olako korrientea dakaten eta nondikan joan gaitezken. Hori oso garrantzitsua da. Zeren radarra ez da ezertarako balio.
eko guztiak, ez, radarrak eko bezala botatze dute, puntuz beteriz agertzen da pantailan, beraz, ez du esertarako balio zen dana izotzez beteta dago, eta jakin behar duzu nondikan pasa. Horretarako, gauzak, izotz jokabidea eta ze izotz mota dagoen, itsasoan jakin behar duzu, adibidez, izeberg tabularrak, zera, kuadradua dienak, horrek esan nahi dute oso estuak eta handiak direla, batez ere barrun, eta horiek korrientearekin joten diela. Bi izeberg tabularra aurkitzen baldin badituzu, karratu handia dira. Karratu horiek kilometroko luzeerak dazkate, baina kilometroko luzeerak, orain dela hilabete pare batzuk, nire lehendabiziko bidaian, navigational warning, beti abisu garrantzitsuak iristen zaigu, radiokomunikazioneseko tokira, eta hor abisatu ziguten hortikan zehola, 1.000-tara, baina hortikan zehola 74 kilometroko izeberg bat. Oso zaila da irudikatzea olako istorio bat, fizikoki. Baina olako izeberg bat, esan nahi du, ekosistema propio bat garatu dula. Horrek esan nahi du korriente propioak, haize propioak garatu ditula, eta horrek esan nahi du gu hortikan oso urrun egon nahi degula. Batez ere hori. Horretarako izotz guardiak oso garrantzitsua dira. Eta baita ere, kapitainarekin dakatzun sintonia, zeren nik orogorrian oso kapitainonarekin egiten dut lan, talde estua dakagu, bi kapitainekin egiten dut lan, eta beraiek badakiten nola jokatzen dudan, beraiek nola jokatzen duten baita ere, eta azken finean, fideltasunez, eta talde lan bat egiten dugu, danak segurtasunez, izotz eta pase toki eta estretxo batzutikan segurtasunez juteko. Hornoz, parke nazionala da, irlatxo ua da Cabo de Hornos, uste dut jadanik 15 edo 20 bat aldiz gurutzatu dudala, bakarrik 3 alditan egon naiz parkean, zeren beste guztitan olako eguraldi bat aurkitzen duzu. Zera, 50 nudo olatuak eta ahaldezun azkar gurutzatu nahi duzu. Zeren guk Europarrak beti alde txarra hartu dugu Hornoz gurutzatzeko. Zeren gu mendebaldeko haizea dazkagu gure kontra. Aldiz Pazifikotik Atlantikora juten baldin bazea, lasai asko gurutzatu dezakezu. Baina, Europan jaio gea eta Europarrak olako esplorazioak egin dute. Zera, kontrako eran. Eta horregatik hainbeste kostatu zaigu Pazifikora iristea. Zientzia oso garrantzitsua da baitare. Guk, ni eta nire taldea, nire gida taldeak, zientzia proiektu batzuk garatzen ditugu zientzialariekin, baina batez ere, errekurtsoak ez dauzkaten proiektuekin. Zeren guk pentsatzen dugu aukera paregabea dakagula, ara juteko, baina doktoragotza, edota masterra, edota, erakunde batzuk, nun proiektu batzuk garatzen ari dienak oso garrantzitsuak etorkizunerako, eta estudio polarrak, ez dakate errekurtsoak ara juteko, baina gu bai, zein diri ordaintzen diate ara juteko. Beraz, beraien data, rekolektatzen dut, beraien, gero, ikerkuntzak garatzeko. Kasu honetan, Ebert edota Albatros eta hego hemisferian dauden itsas hegazti polarrak aztertzeko. Azken finean, urteak hortikan egon ezkero, fauna eta florari uste desente dakidala, naiz eta biologa ez izan. Eta, klasifikatzen ditugu, hegazti guztiak klasifikatu, eta batez ere albatrosen konportamendua aztertzen dugu. Zen albatrosak, 60 piko urte baino gehiago bizitzen dute. Munduari buelta urtean minimo 3 aldiz ematen diote, handienak, hoiek. Eta, sozializazio era oso detailatua dakate eta oso arraroa dakate, depende ze espezierekin jolasten dezun. Beraz, ekotipo deritzegun, ekotipo espezie oso garrantzitsua da aztertzeko. Zer da albatros bat, adibidez? Hau da. Big pollo. Ingelesez, nik big pollo esaten diet, eta beraiek, bale.
Hau da, Wandering albatros, hegazti handiena, albatros errante. Hego batetik bestera, 2,5 metroko luzera du. Albatros zaharrenak, eme bat da, Tristan da Cunhan bizi da, 74 urte azka, eta oraindikan txikitxoak izate ditu. Beraz, txikitxo asko izan ditu, bere bizitzan zehar. Oraindikan biziri dago. Honek izango ditu, ez dago guztiz zuritoa, egotan, orduan nik esango nuke 7-10 urte izango ditula. Ze gertatzen da itsasoko hegaztiekin? Ez dakikula ia ezer horiei buruz. Zergatik? Zeren urtean bakarrik 2 hilabete egoten dira lurrean, eta lurrean asko ikertu ditzazkegu, baina bere benetazko bizimodua itsasoan dago, zen itsaspeko hegaztia die. Eta horrek esan nahi du, urtean 10-8 hilabete guk ez dakigu zer egiten duten, baina hor egoten dira. Eta gauza asko, oraindik daude jakiteko horiei buruz, espezialki albatrosi buruz. Hau txikiagoa die, ez? Hori dira xuti batzuk, bakarrik metro terdiko hegaztia dira, baina hala ere oso handie die. Eta Drake gurutzatzen dugunean, 4-5 egunean, lehen da biziko uharteak ikusten dira. Kontinente bat da, beraz, lurra dago. Mendia daude, bailarak daude, ibaiak daude, danetarik dago. Kontinente oso handi bat da. Ez da bakarrik izotza eta jela. Antartikara joaten garenean, ez bakarrik Antartikara, baizik eta subantartikako beste uharteetara, South Georgia, Ego Georgiara, edota Ego Shetlands, edota hortik handaden South Sandwich, Irlak, eta abar, han nola lurreratzen gara? Bueno, ni traje lehor batean ipintzen naiz, zodiaka beti eramaten den nik, hori da nire historitxoa. Gero, gidariari pasatzen diot, salto egiten dut, eta jendea laguntzen diot ateratzen. Ura, hotza dago. Eta batzutan kondizioak, olakoak izaten dira, ez? -10, -15 gradukoak, naiz eta han udaran egon. Zoritxarrez baita ere, ustet aurten behin baino gehiagotan 15 eta 18 gradutara egon gara. Eta horrek, gauza txar asko esan nahi du, baina ez gara oso hartuko. Gaur hitzaldi polita izango da. Beraz, jendia etortzen danean, ez, ni laguntzen diet ateratzeko, eta zeren bila dabiltzate beti? Fokak, ez, pingüinoak, holako bizitza ikustea. Batzuk arriskutsua dira. Orduan, nire funtsezko lana zein da, ez bakarrik nabigatzea, baizik eta gero, garrantzitsuena da jendia hortikan eramatea, egunero 2 txango egiten ditugu, 4-5 ordukoak, eta nik sano, eta batez ere segurtasunez, hortikan eramaten diet. Toki, zuek ikusten zuten bezala, ez? Toki arriskutsu batean gaude. Egunaldia oso azkar aldatzen da. 15 gradutara egon gaitezke, olako eguzkiarekin, eta batean laino batekin, -15 gradu, olako bentizka, ez dituzu fokak ikusten, fokak nahiko arriskutsua dira, olako, koska egiten baldin badute, sekulako infekzioa edukiko duzu, ez da bat ere komenigarria. Eta, galdu zaitezke. Gero baita ere, glaziarrak oso handia dira, kilometroko luzera dazkate, Pepito Moreno, txorakeri bat da, Antartikako glaziarra konparatu ondoren, eta baita ere jakin behar duzu. Non dauden grietak, nola ibili, ze nolako egoerak dauden, hori da nire funtsezko lana. Nik esaten dudan bezala, jendia hor bizirik mantentzea. Momentuz, lortu dut. Hau da, guest star, danok ikusi nahi duten, ez? Artikoan bezala, Artikoan adibidez, prestatu ditut sekulako espedizioa Groenlandia eta Kanadako Tule Artikotik ganez, eta bai, Inuit pertsonekin, kriston glaziarrek ikusten eta baino nun dago hartza polarra. Honekin gauza bera da, nun dago pingüino erregea. Kasu honetan, Ego Georgiara joaten baldin bagea,
Normalian ez dago inongo arazorikan. Zeren hasten gea, holako pinguino erregeak ikusten, eta beti etortzen da pertsona bat, edo zientzialari bat esanez, edo galdezka. Jo, Maria, baina ikusiko ditugu? Zeni, bai, ikusiko ditugu. Ja, baina, holako komunitateak, koloniak ikusiko ditugu? Bai, ikusiko ditugu. Ja, baina, hola, begiratze dezula eta infinituan eta horizontean galtzen zea pinguinoz eta bai, ikusiko ditugu. Lasai. Bai, argazkien nideritzo titulatu dio Donde está Wally. San Andrews badian, pinguino horren kolonia handienetarikoa dago. Uste dut, gaur egun, ia milioi pinguino daudela hortikan, bakarriz 3 hilabete, karo. Txikitxoak, azitzeko, txikitxoa marroia die. Horrela bete ikusten dira. Epa. Txikitxoak, leno, hasieran, 19. mendean, lehendabiziko baleistariak eta fokaistariak uste zuten pinguino erregen txikitxoak beste pinguino arraza bat ziela. Konturatu ziren, denborarekin, pinguino beraz zirela. Hauek, pinguino erregeak adibidez, ez dira izotzan, ez dute izotzan kabiak egiten, baizik eta toki zabaletan, hondartzetan. Eta horrek esan nahi du, hondartzetan beti glaziarrak daudela. Eta, altuera desenteko mendiak. Eta horrek esan nahi du, latitude horietan haize katabatikoak daudela. Itzulpena. Ara juteko sorte ona eduki behar duzu. Zeren haize katabatikoak bat-batean agertzen dira glaziarretikan, eta bolada batean, kriston ekaitza dakazu. Eta ezin zea edo sartu, edo oraindiko kerro, hortikan atera. Dakagu pixkat Festival del Humor, baino jendeak kolonia ikusi nahi duzen, ikusten dezuten bezala oso esanguratsua da. Eta nire lana da, ahal dugun moduan, ara jutia baita ere, segurtasunez. Argazkiak ipintzen dut beti, zeren gure itxasontzietan sareak ipintzen ditugu. Sare hauek, ezakit hemen ipinez, zen kofradian gaude, igual arrantzale batzuk hemen egongo dira, ez gure artean, eta nik egin dituen sareak, zen ni alturako patroia ikasi nun, eta arrantzako klaseetan erakutsi ziaten sareak egiteka. Eta nik esaten zertako erabilikoet, zini espediziotara nijoa, behitu, gure sareak horratzakin eta abar, naberan erakutsi ziaten bezala mutrikuko sare fabrikan, hola egina dare. Horrak eta Barke Europa, Euskal Herriko sare pare batzuk. Eta, izotza, azkenean. Bai, divertigarria da, ara igotzea izotzarekin. Hor bai dakagula Festival del Humor. Baino, hegoalderantz juten baldin bazea, geroz eta hotzago dago, eta ez dago inongo gauarikan. Hau da, Antartikako gaua. Dakazu hor mamu neblinatxo bat, goizeko ordu bitan, 3, eta ez gehiago gero ja, berriz eguzkia, ikusten baldin bada, baina argitasun guztiz, argitasun etortzen da. Zen oso hegoaldean gaude, latitude, interesgarrietan, latitude 66, 67, 68 egoan, eta hotza egiten du. Zer gertatzen da, hemen harrapatu zidaten, mi momento filosofiko, nik esaten duan bezala, zeren improvisazioa oso garrantzitsua da espedizio gida bezala. Zu kontuan hartu behar duzu, plan A normalien ez dela ondo ateratzen. Plan B, akaso batzutan, orduan plan C, D, E eduki behar duzu. Zergatik? Bapatean olako bentizka bat harrapatu dizulako, eta ezin datzakezulako belak ireki momentuz, guztiz, izoztuta daudelako. Edota, akaso ezakit, izeberrak pasoa gelitu digute eta beste toki batera joan behar geha. Edota guk jun nahi dugun pinguino toki batera, edota ezakit, fokak ikusteko toki batera, ez da oso segurtasunezko toki bat.
momentu horretan, kondiziengatikan. Beraz, bete hon behar zea pentsatzen zenolako beste plan egin daitezke. Zeren, ez ditugu bakarrik bidaiariak eramaten, baita ere zientzialariak, eta zientzialaria datua jaso behar dituzte, ez? Orokorrean, diru galanta naiz eta guk oferta eskaintza handiak egin zientzialariei dirua ordaindu behar dute. Eta badakigu zenbat kostatzen den, batez ere zientziarako dirua lortzea. Baina, hortan egon behar geha, ez, nire taldea eta nik, nire taldearekin ez zingu nuke, nire talde barik ez zingu nuke lan egin, ez? Pentsatzen zenolako, plan ABCDE egin dezakegu. Eta normalian lortzen dugu, hau da nire azken bidaia, ez, orain dela apirilak 9an bueltatu nintzen, ez. Ze hilabetean gaude bain? Bale, apirilan 9an Lisboara joan behar naiz, otsailak 9an bueltatu nintzen Ushuaiatik, eta urtarrilean joan nintzen honea. Hau da, gure plan B. Ezin baldin badegu gehiago nabigatu, beste toki batzutara joan beharko geha. Nola? Kartek ikusten. Eta ze gertatzen da kartekin? Toki horietan uncharted daudela. Uncharted esan nahi dute ez daudela eginak. Kostaldea, perfilia badakazu, baina ez dakizu ze sakonera edo eta ze gauza dauden. Orduan ze gertatzen da? Gertatzen da, Maria altxatzen dutela, eta Maria mastara igotzen dela, eta Maria esaten dizu nondikan pasako zea. Baina Maria jadanik ohitura daka, eta termoa prest daka, binokularrak, VHF-a, eta orduan guztiz jazten naiz, igotzen naiz, ikusten dezuten bezala, dana izotzez beteta dago, beraz kontu handiak egin behartzea, hori txuri guztia elurra da, eta hau da Graham estretxotikan pasatzen geha. Beste estretxo batzuk, oraindikan arriskutsuagoa dira, zeren Lemer, adibidez, ikusten baldin baduzue, ezagutzen baldin baduzue Korintoko, estretxoa, bi dorre handi, arriskoak, eta zu hortikan pasatzen zea. Baina ze gertatzen da, horko harriak izotzez eta elurrez beterik baldin badaude. Zuk ikusi behar duzu, segurtasunez pasa dezakezun ala ez, eren elurra. Dentsitatean gatikan, beroaren gatikan, urtzen dalako, edo ez dakiz zergatikan, jeisten baldin bada, eta hori guztia abalantxa batean bihurtzen baldin bada, guan barruan egongo geha. Eta, nik esaten duan bezala, no bueno. Orduan, mastara joan behar naiz, eta ikusi behar dugu, zenolako segurtate egoerak dauden jarraitzeko, edota itxaroteko, edota buelta emateko. Bizitza, fokak, baleak, askok eta asko daude. Ni partaide naiz bi fotoidentifikazio proiektuetan, non bai baleen isatxak eta bai foken mantxak eta lepoak, zen fotoidentifikazioaren bidez jakin dezakezu zen nolako kideak dauden, eta jadanik ehun kide baino gehiago identifikatu ditugu gure bidaietan zehar, eta oso interesgarria da. Zeren jakin dugu, adibidez, baleak jorobadak, humpback whales, bale horiek, ez diela gurutzatzen penintsulako ekialde partea eta mendebalde parteka. Zera, ara, hegoaldera Antartikara jatera juten dira, baina erreproduzitzera gora juten dira. Atlantikokoak ez dira Pazifikora juten, eta Pazifikoak ez dira Atlantikora juten, naiz eta bakarrik Drake estretxoa egon Antartikako alde batean edo bestean, baina ez dira pasatzen. Eta hori fotoidentifikazioari buruz, esker jakin izan dugu. Baita ere ikusi dugu nola olako bale bat 30.000 kilometro baino gehiago egin zituen urte bete batean, de paseo. Polita da azken finean olako data collection, ikerkuntzetan aritza zen geroz eta jende gehiago bere fotoidentifikazioak onak izan behar dira, baina
Fotoidentifikazioak egin ezkero gehiago jakin dezakegu. Eta horrela, zetazioak ikertzen dituzten zientzialariak data asko eduki dezakete ikerkuntza onak egiteko. Adibidez, gero hitz egingo dugu pixka gehiago horri buruz, nik baita ere itsaspeko arkeologi komertzialean ibiltzen naiz. Nola itsaspeko lodiak, lodi datuak, interneta eramateko ikerkuntzak egiten, edota parke eolikoak, nola gerozta gehiago egiten ari dian, hor baita ere ibiltzen naiz ikerkuntzak egiten, eta honi buruz, honi esker, asko ikasiet, batez ere ze dezibelio motekin jolastu ezakegun ala ez. Baina, hori geroago hitz egingo dugu. Eta izotza. Eta izotzarekin, zer gertatzen da? Izotzarekin gertatzen da, Maria Zodiakak uretara botatzen ditula. Eta, holako argazki serie asko eta baita ere muestreoak egiten ditugu, Zodiakin olako tokietan kontu handiz ibili behar zea. Oso arriskutsua da. Zen azken finean glaziarrak eta izeberrak urtzen ari dira. Beraz, inglesez karbin, urtzen ari dira, eta bapatean dana uretara eror daiteke eta tsunamiak eratzen ditu. Beraz, jakin behar duzu oso ondo zenolako egoeran dauden hurbiltzeko edo ez. Baino, ben jaki ondoren, ondo pasatzen dugu. Oso ondo pasatzen dugu. Ditulako argazkia, iparrez dago eta guzki. Hau izeber oso polita zen, aurkitu genuen izeberren hilerri bat. Korrienteak izeberrak eramaten ditu, zeren flotatze dute, azken finean ura da. Zer gertatzen da, sakonera gutxiko toki batera korrienteari esker izeber asko bultzatzen dituzten, haizeen eraginez eta korronteen eraginez. Hor, badiatxo bat eratzen da izeberrez beteta, eta gut deritzagu izeberren hilerri bat, nun hor, estankatzen dira eta ezin dira mugitu. Eta gu hortikan ibiltzen gara. Zen hortikan, beste pertsona batzu daude. Lasai. Izotzan, izaki asko bizi dira. Baina, kontuz ibili behar zea. Zodiakin, nik adibidez, tuneatuta dakat, nire helizea soinu asko ez egiteko oso azkar adibidez motorra altxatzeko zen izotzarekin, motorra apurtu, helizea apurtu ezakezu, Orduan, jakin behar duzu nola mugitu hor izotzan. Ikuste dezuten bezala, ez ditut inoiz guanteak erabiltzen, zeren behartet mugimendu asko, eta hor da, zientzialariak eta bidaiarea, ez dakit zer esaten, beraiei, instrukzioak emateko. Baina horri esker, kasu egiten baldin badiate, gauza miresgarriak gertatu daitezke. Adibidez, holako bale bat ateratzea, eta guri kuriosidadez begiratzea bakarrik 2 metrotara. Eta soinua eta dana usaindu dezakezu, sentitu dezakezu, zeren 2 metrotara bakarrik ipili zen. Hoi izan, 5-4 urteko gaztetxo bat, eta guri ikusi zigun, guk esan nien, dana geldi, baxu, kamarak atera, baino tutik esan gabe, motorra itzali, altxa baita ere, bera hortikan betikan pasatzeko eta bat, eta gurekin egon zan jolasten, 10 minutu. Gero, beste depredadorea. Antartikan 2 ehiztari daude, orkak eta leopardo fokak. Leopardo fokak, horrela, siesta bat ematen, igual ez dirudite hain arriskutsuak, baino uretan, nahiko desberdina die. Ez dakit, reptiliano gorputz antzekoren bat, eta ez dira oso arriskutsuak, baina adibidez urperak eta egiten dezunean eta abar, kuriosidadea dakate. Zeren ez daude dituta gizakiekin harremanetan egoteko, beraz, hurbilduko dira. Eta zuk jakin beharrezu nola erreakzionatu zure gorputzarekin, zeren beraiek ez dute hitz egiten. Guk hitz egiten ulertzen geha, gutxi gara bera, saiatzen geha ulertzen ez. Baina naturan gorputzarekin mugitzen zea.
nerviosismoarekin, nik nola mugitzen naizen, begietara begiratu, edota gorputzarekin oso azkar ibili, zuk nola pentsatzen duzu erreakzionatuko dula animali basati batek azkar mugitzen baldin bazea, edota motel eta lasai. Gauza horiek kontuan eduki behar ditugu. Eta pinguinoak, beti pinguinoak, pinguinoz beteta dore. Aurten baita ere, lehendabiziko aldiz nik bakarrik bideoetan ikusi dut, aurten pinguino bat zodiakera igo zan. Hau, nire zodiaka da, pum, eta argazkia atera nion, chinstrap pinguino bat. Eta, horka pare batzuk ikusi egin ditun, hortikan, zodiaka hartu nun, gutxinaka hurbildu eginean, danak isiltasunez, horka argazkiak atera, ze polita, eta ja, bueltatzen eginean. Eta bapatean, nire gustatzen zait baita ere motorra piztea eta aitzea izotzaren nola dana, krak eta soinu guztiak ikustea. Zeren batzutan baita ere argazkiekin guztiz fixatua gaude eta ez dugu benetazko ambientea ikusten eta bizitzen. Eta orduan behartzen ditut, 5 minutu edo minutu bat isiltasunez bakarrik begiratzen hitz egin gabe. Eta hortan nahi ginen gure meditazioan, Antartikako meditazioan, eta pinguino bat, igoztan. Ondo entrenatuta zeuden guztia, isil-isilikan geratu ginen, geldi, nik argazkitxoa, mugikorretikan argazkitxoa bat atean nun, eta minutu bat edo, egon zan, lasai, egoak astindu, guri begiratzen eta bar, eta gero, txum, nintzen. Holakoa dia. Eta, hau mesedez, ez egin ez baldin badakizute ur oso hotzetan igeri egiten, baina hau da, nire azkeneko argazkia Antartikako historiei buruz. Hau da, ni naiz ni, Europa hauetzen eta nirekidea, beti gustatzen zaite Antartikako bidaia bukatzen ditudanean eta ondo bukatzen ditudanean, bainutxo bat egitea eta holako txorakeriren bat egitea. Ura momentu horretan 0,5 gradutara zeon. Bai, hotza zeon. Baina bai. Eta orain pasako gara nire beste bizi moduari buruz. Hau bakarrik hiruzpalau hilabete izaten dira eta beste hilabetetan zer egiten dut? Itsaspeko arkeologia edota ikerkuntzak, ez? Itsaspeko arkeologia zer da? Lurrazaleko arkeologia, baino itsasoan. Zera, metodologi bera dakagu, zientzialariak gea. Sedimentuak kentzen ditugu, dana partekatuta dakagu, eta arrasto arkeologikoak kontu handiarekin kontserbazio laborategi batera, hemen Euskal Herri, Gipuzkoan adibidez, Gordailura eramaten ditugu kontserbatzeko. Ez daka beste inongo desberdintasunik, bakarrik urazpian lan egin behar degula. Eta horretarako urpekari oso onak izan behar gehala. Baina ez daka inongo misteriorikan. Nire ustez. Hau edia benetazko itsasontzi ondoratuak. Hau da nire espezializazioa, azken finean, aro modernoko, 15 eta 18. mendeko itsas arkitektura. Hau da, nire esperientzia akademikoa, nire ikerkuntzailea guztiak horri buruz jondia, eta holakoak dira benetazko itsasontzi ondoratuak. Oso zorte ona edukiko dugu, itsasontzi ondoratu baten 10% edota 8 lortzen baldin badegu aurkitzen. Ez pentsatu mastak, Europa bezala, masta eta kasko osoa aurkituko dugula, ez da pentsatu ere, ez zinezkoa da. Holako arrasto txikitxo bat aurkitzen dugu, eta horrekin jolastu behar dugu. Baina, jolasten dugu, bakigu jolasten. Hau Orioko itsasontzi ondoratu bat da, 16. mendekoa, Orioko portuaren obra bat iten aizian, eta ikuste zuten bezala, guztiz moztu zuten, apai, venga. Baina, beka diru laguntza batzuk lortu genituen eta itsasontzi ondoratu guztia aterain genuen, zeren korrika eta presaka aterain behartzan. Ikerkuntza ez da han bukatzen, ez pentsa, hau baita ere nire esploratzaile motaren karakteristika bat da. Lana divertigarria da itsaso azpian, bai, baina benetazko lana laborategian dago. Benetazko lana, hau da, pieza guztiak, behin kontserbatu egon ondoren, analizatzen ditugunean, ikertzen ditugunean, eta gero artikuluak
idazten ditugunean eta argitaratzen ditugunean. Zen azken finean, gauza guztiak, ikerkuntzak batez ere Euskal Herrian eta Europan diru publikoarekin egiten ditugu. Eta datuak argitaratu behar dira. Oso garrantzitsua da. Karo, zer gertatzen da, bapatean, Suediako eta Baltikoko lagunak deitzen didate eta esaten didate itsasontzi hondoratu bat aurkitu dutela, 70 metrora, eta kondikzio ikaragarrietan dagoela. Eta zergatik dago horrela, Mars itsasontzi hondoratua 17. mendekoa baita ere, eta ez horrela. Hotza mikroorganismoak akatzen ditu. Eta horrek esan nahi du, mikroorganismoak, ohol guztiak, ez dutela jango. Eta beraz, guztiz preserbatuta egongo dalako. Hau urpekaria da. Ikusteko pixka zenolako perspektiba dagoen, eskala perspektiba. Zoritxarrez, aldaketa klimatikoarekin, Baltikoan adibidez, geroz eta mikroorganismo gehiago agertzen ari dira. Eta, bileretan gabiltza, batez ere beraie, baina ni batzutan baita ere gonbidatuta nago, zeren ipar eta hego poloetan asko buzeatu dut, orduan nire iritzia eskatzen didate, eta nahiko larrituta daude, zeren mikroorganismoak agertzen baldin badira Baltikoan eta latitude horietan, ja ez daude asalbu, beraz zer egin beharko dute. Hau, beste nautika arlo edo elementu garrantzitsu bat da, aingurak. Eta zergatik ipintzen dut? Nik uste zientzialari bezala oso garrantzitsua dalako batzutan zure tematikatik aldentzea eta perspektiba pixka bat hartzea. Nik egon nintzen itsas arkitektura ikertzen, nik uste 8 urtez. Buru belarri. Gabietan eta oholetan amesten nuen eta guzti friki hutsa nintzen, eta naiz. Baina ondo dago, beste gauza batera, perspektiba pixkararekin egotea eta beste gauza batzuk egitea, dakasun esperientzarekin, baina aldi bezala, usten hor, gauzak, nik uste ere hor purrusalde egiten dudan bezala, hor pote-pote, lasa-lasai egiten, eta gero beste ikuspuntu batekin arituko zera berrize motivazioarekin, zen motivazioa oso garrantzitsua da. Ondo ikertzeko eta ondo esploratzeko motivazioa behar dezu. Orduan, gurekin hasi nintzen, eta motivazioa arkitu nuen aingura tipo berezi batekin, aingura litikoekin, arrizko aingurekin. Aingura litikoak hasi nintzen aztertzen, beti pentsatu izan dugu Mediterraneo aldeko elementu karakteristiko bat zala, eta batean urperaketa egiten Gipuzkoan bakarrik 115 aingura litiko atera genitun. Ostras, nik uste dut orduan ez dela Mediterraneoko elementu arketipo bat. Nik uste dut hemen Atlantiko aldean historia bat dagoela kontatzeko. Baina ez dugu inoiz kontatu. Orduan, ni izango ez dena bizikoan kontatzen, bale. Eta katalogo bat egin nun, nire denbora librean, eta nire denbora eskaz librean, katalogo bat egin nuen, ez dakenein nuen tontziorekan argitaratzeko, baina dirudienez, akademi munduan arrakasta izan zuen, Oxford argitaletxeak, Oxford Unibertsitateko Bard Publishing argitaletxeak esan zian argitaratu nahitzula, gaztelaniaz gaina, eta hor argitaratuta dago. Horri buruz, bideotxo bat ipiniko dizuet ikusteko zenolako... hemen. Zenolako ikerkuntza egin genuen. La arqueología marítima es la disciplina que permite recuperar del fondo del mar los restos arqueológicos que han pertenecido a nuestra historia. Para ello, los buceadores deben sumergirse debajo del agua y con la formación académica de arqueología se van al fondo del mar a tratar, recuperar, excavar restos arqueológicos. Es muy importante que debajo del agua tengan la formación necesaria para poder tratar los restos arqueológicos que encuentren, entre ellos las anclas líticas.
Las anclas líticas expuestas en esta exposición han venido de Gordallo, el depósito de materiales arqueológicos de Guipúzcoa, pero el viaje que han hecho ha sido mucho más largo de lo que parece. Hace miles de años, unos barcos romanos fondeaban en la bahía de Chingudi y se iban al puerto romano de Oyaso a mercadear o a pescar. Muchos de estos barcos perdieron estos elementos importantes que han llegado hasta nosotros. No eran solo elementos de fondeo, no eran solo unas piedras que se arrojaban para detener la embarcación. Suponía el trabajo de miles de personas que a lo largo de los años depuraron la parte más fundamental de una embarcación, aquella que precisamente podía mantenerla anclada y a salvo. Hemos encontrado anclas líticas que, por ejemplo, tienen pequeños símbolos, pequeñas partes dibujadas en los cuerpos de las anclas en las cuales los canteros o aquellos dueños de embarcaciones podían dibujar algo que fuese especialmente importante para ellos. ¿Era quizás una marca del cantero que realizó las anclas? ¿Era quizás una simbología religiosa para que les diese suerte? Al fin y al cabo, ese elemento que parece tan sencillo suponía la vida o la muerte en la mar. Una vez extraídas del fondo del mar, las anclas líticas pasan con sumo cuidado al depósito de materiales arqueológicos de Guipúzcoa, Gordalloa, donde son tratadas, estabilizadas y recuperadas para su posterior exposición. Los arqueólogos subacuáticos, trabajando en conjunto con los restauradores de Gordallo, son los que se dedican a investigar de dónde han podido venir, cómo han sido tratadas, qué vida han podido tener y posteriormente elaborar una investigación al respecto que nos permita saber un poco más de nuestra vida ligada al pasado marítimo. Una vez los restauradores han conseguido estabilizar y se ha estudiado debidamente el objeto, es cuando comienza la verdadera investigación. Los arqueólogos marítimos deben, por tanto, dibujar, analizar cada segmento, analizar cada pequeña simbología que tengan y poder descifrar el secreto que se ha guardado bajo el fondo del mar durante tantos años. Una vez las anclas han sido medidas, estabilizadas y dibujadas, podemos darnos cuenta de que tenemos un amplio catálogo de anclas líticas encontradas en Euskal Herria que nos permiten saber la responsabilidad y la importancia que tenían estos elementos y esta costa para la civilización romana. Cientos de anclas se han encontrado, pero miles y miles de ellas todavía quedan descansando en el fondo del mar, esperando ellas también a contar su historia. Ni neon hitz egiten, baina behintzat ez nago ni oaintxe bertan hitz egiten. Baina bai, hori da guk egindako, nik antolatutako erakusketa, gure aurkikuntzai buruz Oiaso Museoan, lehen urtean. Eta, nahiko arrakastatxoa izan zen, aurkikuntzak ikusiko dugu ze nolako, erreperkusioa dakaten, etorkizunan, jadanik kontentatu diate bai Turkiatik, bai Erresuma Batuetatik, eztabaidatzeko pixka katalogoa. Eta, esan beharra dago eta komentatu dudan bezala, hori nire denbora librean egiten nuen. Zeren zoritxarrez, Hego Europan ez dago nahiko ondo ordainduta ikerkuntza. Batez ere ikerkuntza akademikoa. Eta zena ez esatea, nahi guztetz ez nire fakturak ordaintzea, guztetz ez da egunero jatia eta mugikorra edukitzea eta abar, ez? Orduan, nire beste itsas arkeologi lan bat eta oso polita dela, baita ere, da itsas arkeologi komertziala, offshore munduan, zera itsasoan nun nire jostalutxoekin, ez ikusteko zenolako perspektiba dagoen, olako itsasontzietan enbarkatzen naiz, hori kablero bat da,
eta data kableak eta parke eolikoak eratzen diren tokietan batimetriak eta analisiak egiten ditut, itsaspeko lurzoruan, ikusteko bai arkeologikoki eta patrimonialki ez direla inungo arrasturikan ikutzen edota aurkitzen, eta bi egiten dituzten ekintzak zetazioekin erreperkusiorikan ez daudela. Zergatik? Azken finean pentsatu behar duzute, ni argazkia gustatzen zaitenen, lan asko egiten dugu, baina justatera ziguten olako argazki bat, ez duguna inungo lan ikan egiten, gu pantalla guztiekin egiten dugu lan ikusteko zenolako perfila dakagun, eta baita ere zenolako gigahertzioak haitzen diren itsas zoruan, itsas lurrean, guk lanak egiten ditugunean. Esan nahet, zuk olako katxarro bat ipintzen dezunean lodia, odia, hortikan, lurraz itsasondotikan ibiltzeko, sonar antzeko eko batzuk bidali behar dituzu. Eta robotak ipintzen dituzunean, ez dakit, olako plataforma eolikoak eta granja eoliko guzti horiek eraikitzeko, nola ikusten duzu toki hori adibidez, harriz utxik dagoenik eta hondarra bakarrik dagoela, ekoekin. Ez dakiguna, ez dakizutena, zuek, da, eko horiek oso kaltegarriak diela baleentzat eta izurdeentzat. Baina kaltegarriak akatzeko punturaino. Eta hortikan pasatzen baldin bada, talde handi bat, eta zuk justo olako sonda bat lortzen baldin badezu sartzen ikusteko, justo momentu horretan parke eolikoren, odi bat sartu behar dezulako, talde guztia akatuko duzu. Eta hori gertatu zen, hain dela urte pare batzuk, Kanaria uharteetan, nun 200 bat kalderoi, bat-batian, Gran Canaria uhartean, danak hilda hondartzetan ikusi zituzten. Eta ze gertatu zen? Olako plataforma bat, zehola lanak egiten, ez frakin, baina petrolioa aztertzen eta bar, eta sondak bidali zituen. Zetazioak ekolokalizazio naturala dakate. Eta zu bat-batian olako soinu bat bidaltzen baldin badezu, burbuina urtzen diezu. Orduan ez dago ondo. Eta olako estudioak eta analiziak egiten ditut. Adibidez, lehengo udaran, Islandia eta Irlandatik egon nintzen, olako odiak eta plataformak kontrolatzen. Batzutan zaila da, zeren olako historioak diru asko mugitzen dute. Eta nahi nago hor, esateko jende guzti horiei, ezin dutela, lana egin momentu horretan bi izurde daudelako. Orduan, batzutan arazo diplomatikoa dakagu, ez? Baina, orokorrian nik badakit, nola egin nire lana, eta badakit ze puntutaraino, dakat nire legeria nirekin, eta ze puntutaraino beraiek lan egin dezaketen ala ez. Zer nik progresuaren alde nago. Plataforma eolikoak progresua da, ez? Eta etorkizuna da, bai noski, guztiz alde nago. Baina uste lortu dezakegula baita ere gauza horiek ondo egiten, eta naturarekin errespetuz. Uste bi gauzak alde berean egin daitezkela. Eta bukatzeko, nire azkeneko ikerkuntzari buruz hitz egingo dizuet, sacado ahora mismo del tintero, berria, Tristan de Lunaren ontziteria. 1591 mendean, Tristan de Luna y Arellano, Veracruzen zegoen tipo bat, ontziteri bat lortu zuen, Florida, aurkitzeko eta konkistatzeko. Hau da, lehen da biziko saiakera Espainol imperioaren aldez Floridara juteko. 1561 urtean. Tipoa iritsi zan, Pensakolara, gaur egunko Pensakola hirira iritsi zan, baina parte meteorologikoak ez zeuden. Eta ara iritsi asentamentu bat egin, asentumentutxo bat, Santa Maria bautizatu zuen, eta 2 egunetara hurakan bat etorri zen. Eta ontzi guztiak eta asentamentu guztia, akatu egin zuen, dana suntsitu. Eta ontziak urperatu.
University of West Florida, Pensacolako unibertsitatea, 2007an hasi izan itsasontzien bila, Pensacolako badian. Zen historia ondo jakina zeon, ez? Nahiko ospetsua zen hortikan, garai hortan, ospea lortu zuen zeren Santa Mariaren asentamenduaren lehendabiziko arrasto arkeologikoak aurkitu zian. Ordun esan zuten, ostras, eski ordun Tristan de Lunaren historia, espedizioa egia zen. Eta itsasontziak hor egongo dira. 2007an aurkitu zituzten, eta, hasi ziren, olako eskabazioak egiten. 2015an, ni Texas A&M Unibertsitatean nengoen, ikertzaile gonbidatu bezala, 6 hilabetez, eta kontaktatu zidaten. Hauek, esanez, aizu, badakigu hor zaudela, eta itsasera ikuntzari buruz zer dakizula, aldezu Florida etorri, eta, olako, ikusi, ze nolako lanak egiten nahi gean. Eta ni, viaje gratis a Florida, bai, ez? Ondo. Orduan harako nintzen. Eta, han ikusi nun, zenolako historia potente bat zekaten, 2 itsasontzi aurkituta, 3. lokalizatuta, beraz proiektua oso interesgarria zen, eta basikamente galdetu ziren nondikan zituzten itsasontzi horiek. Eta nik esan nien, 16. mendean, Indiasetko gurutzamendua eta horko nabigazioa egin zezaken itsasontzi bakarra, Euskal Herriko itsasontzi bat izan behar zen. Espainol arkitekturari hitz egiten baldin badeu. Holandakoak, Erresuma Batuetakoa, Danimarkako beste historia bat da. Baina itsasontzi espainola baldin badia, zu pentsa hemen Euskal Herrian, jadanik 15-16. mendean Kanadara juten gehala. Orduan, gure itsas eraikuntza oso evoluzionatuta dago. Eta egin zezaketen nabigazio bakarrak Euskal Herriko itsasontziak zian. Claro, beraek esan zuten, hori oso ondo dago, baina hori, zientzia bezala, frogatu egin behar da. Zeren, gauza bat da, nik nire opinioa esatea, nik nire iritzia dakat, eta nik nire iritzi bezala, pertsona bezala, esan dezake, nik uste olako itsasontziak Euskal Herrikoak izan behar diala, ja. Baina hori da, Marian Txaustegi potiatzen. Marian Txaustegi kongresu batean, frogak erakutsi behar ditu. Zeren bestela, ez dakit, inungo zentzurikan bestela, telebistan gaur egun agertzen diren jendeak, zer gauzari buruz hitz egiten duten pertsonoiek, kreditua izango zuten. Eta ez, ni zientzalaria naiz, eta ni argudioak bilatu behar ditut. Beraz, eskabazioa ikusi nun, marrazkiak ikusi nitun, eta teknologikoki ezin nun esan zen, oraindik ez dago garatuta ikerkuntza Euskal Herrian, aro modernoko itsasontzi eraikuntza Euskal Herrian ez dago hain garatuta, nun nik esan dezaket itsasontzi hori Euskal Herrikoa da, edota Guarnizo Kantabriakoa da, ez dakit. Orduan beste ikuspuntu bat ikusi behar dut, beste toki batera joan behar naiz. Agiritegietara. Agiritegietan, dokumentazio asko dago Tristan de Luna espedizioari buruz. Zeren Tristan de Lunak berak bizi izan zuen hurakanaren suntsipena. Eta bere historio guztia idatzi zuen. Datuekin eta abar. Zergatik? Zeren gero, Sevillara bueltatu zanean, bere seguruari daños y perjuicios eskatu zion. Eta hori esker, datu guztiak dare. Hau bai, zer gertatzen da? Logikoki 15 eta 16. mendean, kaligrafia nahiko berezia zen. Eta jakin behar duzu, zientzia horri paleografia deritzo. Eta horrek esan edo, basikamente, jakin behar dezula nola itzuli olako garabatuak. Eta hor dator puntu interesgarria. Horko ikerlariak John Gurth 16 urte igaro zituen Sevillan, espainola perfecto daki, ni baino hobeto uste, gaina, baino ez da bere hizkuntza ama ingelesa da. Eta horrek zer esan nahi du? Puntu batzukin, konfusio puntu bat lortu dezakela, edota kats txikiren bat, berak ez da ohartuko hori buruz. Baina ez baldin bada zure ama hizkuntza, zuk ezin dezakezu paleografia egin. Nik enuke inoiz, ingeleseko, italianoz edota frantsesez, 3 hizkuntz oso ondo menderatzen ditudan 3 hizkuntzak,
Ez nuke inoiz paleografi lanak egingo, beti profesional bat kontratatzen dut. Zeren gauza galtzen dituzu. Eta, respetu osoarekin, Jon Gurtzeri eskatu nion benetazko fotokopiak, ez itzulpena, baizik eta benetazko fotokopiak. Eta hor, ikusi nuen lehendabiziko, esan dezakegun, lehendabiziko itxaropen puntutxoa. Zeren, listan, bat-batian, San Juan de Ulloa Galeoian, kapitaina master, Pedro de Andonazgi izan beharrean, Pedro de Andonaegi irakurri nun. Eta hori bakarrik, bai erderaz oso ondo, eta batez ere euskeraz dakien pertsona batek ondo itzuliko zuen, baina berak ez zuen ondo itzuli, berak Pedro de Andonazgi ipinizun. Eta Pedro de Andonaegi, Andonaegi abizena nahiko ospetsua da, bailara dazkate, Mendaro, bai Deba, bai toki askotan, eta itxasontzi eta ontziolen industrian eontzian aro modernoan. Eta hor aurkitu nien linkatxoa. Ez dugu ezer salduko honekin, baino lehendabiziko arrastoa lortu genuen. Eta nik hola utzi nuen historia esanez. Aizue, nik usteet itxasontziek Euskal Herrikoa ziala. Jazta, 3 egun gonbidatu diazute, proiektu hau oso polita da, good luck eta gero arte. Etxera bueltatu nintzen, urtea pasatzean, eta oain dela noiz izan zen hori, gauza asko ite ditut hilabetetan zehar urdun, karo nago pixkat. Uste izan zela oain dela 2 hilabete edo, abendu urtarrilaren hasia uste, eta abenduan, lehen urteko abenduan, Jon Gurtz berriz kontaktatu zidan. Eta esan zian, aizu Maria, sinisten dizugu. Eta nire sinisten diazute, zertan? Zure mobidan, zure teorian, frogatu. Bale, eta horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, University of West Florida kontratatuko dizula Euskal Herriko agiritegietara juteko, edo nahizun tokira juteko, zure teoria sustatzeko eta frogatzeko. Eta, oain urrengo apirilak 9 Lisboara nijoa National Geographicekin espedizio batzuk itea, Baltikora goaz, baita ere, espedizio polit batzuk itea, eta gero bukatzen dudanean, uztaila guztu eta irailean, egongo naiz, Tristan de Luna ontziteria ikertzen, amendikan, akaso Ondarrotikan pasako naiz, ez dakit nun eramango dit, ikerkuntza. Azkenean, esan nahi dudan honekin da, beti pasioa eta motivazioa, erabili behar degula, esploratzai bezala, gizaki bezala, eta azken fina, pertsona bat, mundu, nik uste mundu harrigarri eta ikaragarri batean bizi gehala, eta probatxatu behar dugula hemen gaudela, uste zorte handia dakagula. Eta, hau izango da, nire etorkizuna hilabete pare batzu barru, eta mi esker. Eskerrik asko, Maria, denpora libre natorte harren, eskerrik asko, benetan be. Eta galderaik, basue? Bari pare bakaz, kien lo diria? Galderi, belaontzixe zeba, gaztuk zero mantenute harren? Eta ondion usu moteko belaontzixe egita gana, ze hori amapiko urte mantenutik kostan bide. Rock and roll. Rock and roll, así me gusta. Rock and roll. Belaontzi batean jutea edo motor itxasontzi batean jutea ez da kainuko. Asirik ez dauk, ez da. Hombre, ni belaontzi maite ditut aizekin jutea horre eta itzurdeak ikusten eta albatrosak da danaz, soy la hostia. Egia da. Eta gero esasune bai, baline, 80.000 kilometro de paseo. Baina ez da, entre que jun jatea erreproduzitu dana, urtebeteko aldin, dana 80.000 kilometro. Albatrosak bakarrik igarutze dute lurrean 2-3 hilabetez, baina lehendabiziko 7-8 urteak ez dute ez da lurra ikutzen, hasten ari dira. Orduan, egoten dira, ez dakigu, itxasoan, sorte baldin bakazu eta GPS bat ipintzen baliozu bati,
ikusi ezakezu nola albatrosak bakarrik, hegazti bakarra da, nun bere egoak, alineazio, bezala bat dakate, hemen muskulo bat dakate, nun klak bat egiten dute eta planiatzen dute. Ez dute egan egiten, beraiek planiatzen dute. Eta lota bai dana. Lotan, dana egite dute. Dana haizean zehar, planiatzen dute korrenteekin. Beraiek dakate hegaztiak, itsaspeko hegaztiak dakate deritzogun, tubular, sudurra, eta horiek tubotxo batzu dira. Tuboak ikaragarria dira. Bakarrik dirudite bi tubotxo nun, ez dakit, gazia, gazitasun, gatza botatzeko, zen azken feina, dana, gatzez beterik elikatzen dira. Gatza botatzen dute, korrenteak sumatzen dituzte, gorantz eta berantz juteko, eta baita ere arraina usatzen dute. Hori automatikamente. Automatikamente, orduan, ikaragarria dira, bai. Da nik gero pasati beste aldea, pasati urpekaritza. Arlankalitikuk, hankalitikuk, zemendetakuk. Ez dakigu, arriskoa die. Ez dakit nola datatu. Kristo aurretik? Edo Kristo ondoren. Ezin jo jakin. Ezin dugu jakin. Ez dago jakiterik. Momentuz ez. Igual etorkitzon batean teknologi historio bat garatuko da, nun harria, kare harria, kasu honetan, eta granito, zen guk aiako harria dazkagu, orduan granitozko aingura litiko bat aurkitu non, baina beste guztiak kare harrizkoa ziren. Karo, ez baldin badago materia organiko bat, soka... Karbono 14, ezin. Ezin dezako ez harria da, gutlak, harria da. Momentuz ez. Etorkizun batean? Segurazki. Horregatik nire beste teoria izan zen, katalogo handi bat egiten baldin baden datu guztiekin, geroz eta data collection, geroz eta datu gehiago baldin badazkagu Atlantiko osoan, eta baita Mediterraneoan, esan ez, venga, danako gintorria dira. Igual era dezakegu metodologi bat, tipologi bat, ikusi beharko da, lehen da bizik urratxa dira. Txike, dana da txeik, aurrea. Esti galderek, Edu? Bai, Maria, olako belauntzi, hainbeste bela eta mugitzeko doa, zenbatekoa zarete, zenbat tripulantea dira, edo zarete? Antartikan, 17, tropikoetan eta abar uste diela 10 bat edo, baino horietako 17ak kendu behar dituzu sukaldaria, hori bai dela garrantzitsua. Sukaldariaren laguntzailea, gero barista deritzogu, baina laguntzen duen, garbitzen pixkat eta labadorak eta dana egiten, eta gero baita ere kapitaina, kontramaestre batzutan eta ofiziala. Eta bero, guardietan, beraz, guztira, nik askotan egon naiz Antartikan beste 2 pertsonekin nire guardian. Maniobra guztiak egiten. Bela guzti horiek gobernatzeko zenbat lagunen artean? Esperientzare, ni bezalakoa baldin badia beste 2. Zu bezalakoak beste 10. 2 pertsonen artean gai zarete hori dana manejatzeko? Nekatu egiten gara, baina bai, indezakegu. Eta 17 tripulanti horiek zenbat turista edo eramaten duzu, zenbat jente? Gauza bat dira tripulante profesionalak, ez? Eta gero, tripulante profesionala baita ere mekanikoa dago. Zenen, zer apurtzen baldin bada, garrantzitsua izango da mekanikoa erotea. Mekanikoaren laguntzailea dago baita ere, baina bidaiari bezala pasajero eta edo zientzialari 39. Claro. Bai. Todo incluido, zen bestela. Beste galderek? Eon. Vale. Bueno, ni bizka sorprendiu naz, ez da txeritxi gazta balixo gitxi emotzazula Shacklestonen espedizioiai, zientifikoki. Bai, guzti. Nitzako hori izan zen gesta bat, hori izan zen itxazgizuen anaz, ni izan abitxitza guztin, eta nitzako baldintza horretan, arek nuzimorun batel bateaz launtasunan bile, horrek nuzire batel bate, holago itxurak izango zen abe, baina motorri baik, horren motorra eukan. Home, karo, gu solas itxasentzia gara. Da, ez da, niri bizkateritxi gazta ba, ahora, zientifikoki be demostraban gauza importante bat, que solo de foca puede vivir el hombre, no? Ostras, pues gauzat esango dizut, elefante uartean, karo, eske gauza, enbeste gauza ere esateko nun, baina elefante uartean geratu ziren pertsonak,
hasieran pinguino eta fokak aizien jaten, ez? 28 lagun geratu zianan. Eta hasi zian jaten lasai-lasai, batakatu eta jan, eta besteak hortikan zebiltzaten. Konturatu zian, bapatian, guztiak juten aiziala. Eta orduan, hasi behar zian, animaliak kolektatzen zen. Etzekiten, bai pinguinoak eta bai fokak, itxas animaliak diela. Eta urtean, 6, 7, 8 hilabetez itxasoan lurra ikutu gabe egoten direla. Adibidez, hori zientzi balio bat daka. Ez dut inoiz esango Shackleton etzala marinel bikaina. Naiz eta bea marinela etzan. Ze bidaiaria eta beste guztiak, Aldous Huxley eta beste guztiak izan zean. Baina, begira, espedizio guztiak, toki guztietan puntu txuriak eta beltza dazkazu. Zen historia grisa da. Shackleton dana emantzun elefante uhartean utzitako pertsonak salbatzeko. Hori egia da. Eta hori holakoa da. Bestalde, Shackleton etzun inoiz diru puskarik bat eman bere tripulazioari. Inungo soldatarik ordaindu. Inoiz. Ostras. Beti dare, holako historioak. Bea ospean aitzun. Bea etzun espedizatzaile polar bat izan nahi, baina Scott espedizioan sartu zuten. Eta gero, lehendabiziko Scotteko espedizioan etxera bidali zuten gaixorik zeolako. Eta bera aprobetxatu zen, oraindikan Scott Antartikan zeola, bere hitzaldi guztiak emateko eta kreditu guztiak berari emoteko. Scott bueltatu zanean, zientzialariak onartu zioten eta esan zioten, oso ondo egina Scott, baina eske jadanik Shackleton lehen urtean kriston hitzaldiak eman zituen zure historiari buruz. Beraz, ez gaude zutaz interesatuta. Gizon interesgarria. Gizon oso interesgarria da, hori bai. Alde ona eta alde txarrekin, nik uste dut guztio bezala. Hori baldintza horretan, sobre todo, errandutan junen bide a Georgia del Sur, ez da izango. Bai, Grytvikenen dago, nik urtero juten ez bere jerrira. Beste bat. Ezazu gero kurfateko Cabo de Hornos, gaur egonin ez da etxo den Magallanestik beste baldintza hobiabekin nengora hori, ez? Ez da inik, baina. Zetxo Magallanes datzkazu haize katabatikoak. Eta Ostras Pedrin, depende zenolako itxasantzia kasun, oso arriskutsua da. Zen Estretxo Magallanes hasieran oso zabala da. Gero iristen zea Punta Arenas, Chile, eta de Punta Arenas jazten zea pixkatego aldera, eta hor bifurkazioa dazkazu. Gaur egun karta nautikoak dazkazu, orduan ez zea galduko. Baina oso arriskutsua zen. Eta hor glaziarrez beteta zaude. Eta haize katabatikoekin bapatean, gaur egun motorrarekin eta abar nahiko horrexe izango da, maniobrak ite dituzu eta abar, o fondeo de emergencia eta abar, listo. Baina belauntzekin, te viene de través 70 nudos eta komeriak. Orduan, askok han ondoratu zian. Zuk pentsasazu, Clipper linea, Pilgrim Line, azkeneko Clipper, 20. mendera arte, egon zan, fizikoki biltzen, Clipper linea profesionalak beti Hornos guruzatzen zuten, ez zuten Magallanes egiten. Hori nahiz nizun komenta, gaur egun Magallanesen estretxo hori erabiltzen da alde batetik ekialdera mendebaldera pasateko? Bai, baina nik uste merkanten Panamai erabiltzen dutela. Normalean kabori buelta ematen zaio, ez? Depende. Depende, eta baita ere dirua. Dirua, gaur egun dana, leheno baita, baina gaur egun dirua, praktikoz. Karo, ez da gauza bera, Hornos praktikoa ez dezu behar. Bakarrik hurbiltzen baldin basea agua territorial txilena, zen Parque Nacional de Cabo de Hornos txilekoa da. Hurbiltzen baldin basea, solas itxasontzi profesional bat bezala, ez? Ez baldin didazute ulertzen, ez aidazu, badakit hitz batzuk pixka teknikoa diala. Zuk praktiko bat ordaindu behar duzu, eta bakarrik Hornosetik pasa 1000 pare batzuk dira, listo. Baina Magallanes estretxoa 1000 asko dira, eta orduan praktikoa ordaintzea askoz ere oso garestia da. Orduan, baita ere kontuan hartu behar da. Galdera esea? Pez, borroneko amadazka. Ana, bai? Dio? Bai.
Antropologia nun ikasi zendun? Guaindik ez dut ikasi antropologia, baina arkeologia Gasteizen. Barkaturiak, egon bezaten ez naztatzeko antropologia eta arkeologia, eta justo Ez naztain dezu du. paleontologia esan, beraz ondo. Bueno, gauza da hori, nun ikasi zendun, eta batez be, zure espezializazioa, itxaspeko arkeologia hori nun egin duzu. Zorionez, gaur egun Kadizen master bat dakazu, Espainian, baina nik hasi nintzanean 2000 eta uste dut 8-9an, ni ez naiz, diruduna, ez naiz inoztan, familia ez da diruduna, langilea gea. Eta lan egiteko tradizioa hori oso ondo, hasi diate, hezkuntza hortan, eta asko eskertzen dut, nire gurasoa langilea dira. Eta, karo, nire kabuz bihurtu nintzen itxaspeko arkeologi bezala, zen enekan kriston dirutza estatu batuetara juteko underwater arkeologi master bat iteko, eta abar, nik ingelesa adibidez, nik rugbilaria izan naiz, 8 urtez, Irlandesekin tabernetan ikasi nun. Eta itxaspeko arkeologia, justo kasualidadez, batzutan bizitza toki batera eramaten zaitu, ez? Nola bihurtzen zera espedizio gida bezala? Ez dago titulazio finkorikan. Gertatu da ni alturako patroia naizela, oso mendiezalea naizela, pasioa dakadala gauzak azaltzez, eta gauza horiek guztia, espedizio gida bezala funtzionatze dute. Itxaspeko arkeologia? Eske justo gertatu zen, historia eta arkeologiko karrera ordaintzeko buzo profesionalean bihurtu nintzela, 18 urtekin Getarien. Lehenabiziko neska izan nintzen, akademia hortan. Eta justo 3. mailan, 3. kurtsuan, lizentziaturan, itxaspeko arkeologia zehola. Aurkitu nun, lehendabiziko gunean, irakasleak erakutsi zion itxaspeko arkeologiaren historio bat, eta nik izan nun, ostras, geldu. Hau existitzen da? Hau nire etorkizuna da. Eta jazta. Eta ja, No, ez nego egin ikon gadeta, egin gurun, zelan amatxu zen horretan, así que ni respondido. Eta aurreko espedizioa izan ja? Aurrengoak? Bai? National Geographikekin. Aixe, Lisboako, zazune bai. Bai, Lisboan, itxasontzean amatet Dublineaino, eta, geldi alditxo bat ingo ditugu, Bizkaiko golkoa ikertuko dugu pixkat, eta gero ja berriz ona, 2 astez, oborretan, eta gero Kopenhagen, zen Baltikora eramate dute itxasontzea, eta Baltiko osoa gurutzatuko dugu, eta aztertuko dugu, Parke Nazionala behiratzen, urperak eta egiten, eta, solako gauzatxotan egiten, ez? Ondo ba, ni gure... Eskerrik asko. Gusto torreaz, amatxuen, que la komentazio honen amaitzeko. Eskerrik asko tortear. Vale, mila esker. Ah,